Ta iluaren oinetan, urezko izki analfabetoz idatzia oi eskuara gal ez dadila etxetan irakur zitekeen, bere kantarik famatuenaren ere pika. Germaine gaixoak, omenaldiz omenaldi, eten gabe, senar senaren doluan zekaren, negare zipaka, Charlorekin bizitzen gari zenaren. Baina hau sekretua zen. Osagari handiko artzainen memoria ez zeneraz ezabatzen gure herrian. Bi, hamarkadaren buruan, egiazko omenaldiaren garaia jin zitzaion. Euskal Zendia, Euskal Zaleen Biltzara, Euskararen Kontseilua, Euskal Konfederazioa, Euskara Zerbitzuak, denak hurbildu ziren balantzunen merezi zuen Euskal Ekitaldi erraldoiaren Euskalduki antolatzeko, noizbehinka Euskaraz, parte hartzailearen arabera. Ospetsuak, nor bere ordezkariaren bidez, balantzunen bost aurretarik herrian gasna egiten geratu, asken semearekin juntatu ziren, ekitaldiaren arat onatak finkatzearen. Germenek, are gutxiago Charlok, ez zuten iunfa izugarriko besta hau ezagutuko, bakea dela haiekin. Henri semea aitaz arro zegoen, askotan eskualdunak, espainolak hainitz, aitaren fama estakuruz, Baxerija trumilka zetozkiolako gaznaren errostera. Eskoal elkartearen ordezkaria, eskoaldun berria berra, harritu zen. Henri lehen aldikoz gurutzatu zuenean, gizon helduak ez zuen tutik ulertzen arbasoen itzekin harri zitzaio larrik. Je piche pas là, qu'est-ce que tu dis? Parle-moi français. Mais ton père disait... Ouais, mon papa était un fantastique chanteur.